dira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea aldatu egiten du maiz, dena aldatzen da beraz, ez horritu aldatzen banaiz. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Igual netzeko lehengo aldiz niretzera jutia oso goga izan zen. Zati usainak eta usaintzitzuzu, ordaoz, eta lehengo eguna gogorra izan zen. Konturatzen zara zer dakasun da zer gertatu zaizun, baina zure eguneroko bizitzan. Urte asko kostatu zean. Kostau dira lortzea, baina azkenean, lortu dugu. Eta gauzak lortu egiten direla, badagoela lortzea. Baina, bai argi daukat, presoak espetxean jarraitzen duten bitartean, dispertsioaren aukera hori hor jarraitzen duela. Ikusten ari gara ere, 3. graduan dauden batzuk gradu erregresioak izaten ari dituztela, eta inoiz ez dakigula zer gertatu daitekeen. Frantziako zigorren baturena hori politikoek konpondu behar du. Jende asko gelditu zaigula baitare bidean, hori egia da. Istripuak baita barruan ere jende batek ezin izan du eraman urruntasun hori eta kanpoan ere bai. Hortxe ez da makala, zifra datua entzuten badugu, 34 urtetik gora jasan da herri honetan dispersioa, berez beti esan da bezala mendekuz sortu zen dispertsio hori, ez da, 34 urte, eta oraintxe egunotan izan ditugu azken 5 Euskal Herriratzeak, batek esango luke, ez da, esan dezakegula amaitutzat, emandala dispersioa. Bai, nik aitortu behar dut oraindik ez dutela banderolak kendu, eta kostako zaidala kentzea, baina bai, ez da, Euskal Herrian ditugu. Orain etxera ekartzea falta da, eta bada garaia norbaitek aitortu dezan. Ez zuen inoiz gertatu behar. Maider? Hor badago xetasun bat edo badago detalle bat, eta da sakabaneketa eta urrunketa bukatu diala, bukatu aldan neurrian. Esan nahi dut, Espainiako estatuak baldintza batzuk emateitu eta baldintza horiek dira besteak beste Euskal Autonomia Erkidegoan espetxeak badaudela horren beste preso hartzeko, ez dugu aztu behar oraindik 100 piko Euskal preso badaudela, gatazkarekin lotuak. Frantziar estatuan daudenek aldiz ez daukate gertutasun hori, batzuk ron daude, beste batzuk lan emezanen jarraitzen dute, eta oraindik inbardia 300 kilometro pasa junda, 300 kilometro etorri orduan. Egia da dispersio politika nolabait esango dugu bukatu dela, oraindik urruti dauden presoak badaude hala ere. Nahi nun azpimarra hori badazpada ere, eta lehen Mirentxineko gidari zenak erreportajean aipatu du kartzelan dauden bitartean aukera badago berriz ere urrunduak izateko. Hau izan da isilean egindan lanetako bat, ez? Nolabait Euskal kartzeletara hurbiltzea presoak. Inork ez daki gobernuko indarkorrelazioa aldatuko balitz ze gertatuko zan. Ez niretzako giza eskubideen kontu bat da, eta hau da nik defendatzen dutena edo, nire postura hori da, gainera tokatzen zaitelako gatazkaren indarkeria jasan duten askotariko biktimekin lanitean, niretzako giza eskubideen kontua da, 34 urtetan 16 pertsona hil dira urrunketaren ondorioz, gatazkan zuzenean parte hartu ez duten 16 pertsona gainera, edo berariaz parte hartu ez dutena, tokatu zaiena parte hartzea, baina parte hartu ez dutenak, eta orain beste talde batzuetatik eta horrela esan izan da
Euskal Gizartea ados bazegola edo konsensua bazegola onarte ez, eta hemendikan eta aurrera eskatzen den, zuk aipatu duzu banderola aldatzea, exigitzen du lelo aldatzea ere ez, ja ez da Euskal Herrira, baizik eta etxera. Horrek ja gainditzen ditula konsensu edo itun sozial horren adostasun puntuak. Uste esaten jarraitzen ari gerana batzuk behintzat dala legedia errespetatu dadin. Eta legedia errespetatzearen barruan sartzen da urrunketa eta sakabanaketarekin bukatzea, eta hori gertatu da, baina legedia benetan dan bezala edo salbuespenezkoa izango ez balditz, askoz ere 3. gradu gehiago leudeke, zigor metaketa Europan epaitutako zigor metaketa horren ondorioz hainbat preso kalean leudeke eta bar. Oraindikan salbuespenezko lege hori bukatzeko bidea falta da, eta nik uste horri buruz hitz egiten ari ganean ere giza eskubideez hitz egiten ari gerala azpimarratzea importantea dela, oraindikan ere konsensu zabalak sortu ahal izateko. Eta diskurso punitiboak ere elikatzen segitzeko tentazioa ere badute, hainbat sektorek, bereziki eskuinak, eta hauteskunde ingurumarietan berriz ere bat baina gehiago izango da, egunotan hala ikusi dugu, sakabanaketa urruntze, dispersio politika honen amaiera hori kritikarako baliatu dutenak, edota oraindik ere erantzunkizunak badaudela mahai gainean jartzeko aukera probestu duten ordezkari politikoak. Edo nola ere, Maiderrek aipatu duen bezala, alor teknikoari begiratuta soilik ere, salbuespen neurri horiek indarrean segitzen dutela ez da aztu behar, beraz, egia da Euskal jendartea baldintzatzeko bere garaian politikoki hartutako erabaki batzuren ondorio izan dela, hamarkada hauetako sufrikario guzti hau, eta nolabait aitortza eta aurrera begirako erreparazio bati tartere eman beharko zaiola, baina audientzia datuei buruz aipamenen bat ere egin duzu, ez da, Narba? Bai, hoxe izan da gure ekarpena gaurkoan, alegia dispersioa edo bintzat, dispersio politika zati bat edo amaitu da bitartean eta presoak Euskal Herriratu dituzten bitartean gure audientzia ere igo dela. Hortxo utziko dut, bakoita kulertu dezala, nahi duen bezala. En fin, neskak, honekin bukaituko dugu, mila esker. Etortzatik, beste ben, mila esker zuei, audientzia onditu duzuen, guzti hoiei ere, noski. Eta orain amaitu egin behar dugu saioa, beraz, eskerrik asko, gola egiten dut rast, eskoa pasatzia dezala, plazerra dalako zuekin egotea beti, eta zuei agur, beste arte. Da aldez, euskiaren sarea, uda berrian soinekoz, aldatzen da landarea, piztiak ilak jezeta, ama mazarrak bisaiz, dena aldatzen da beraz, ez horritu aldatzen banaiz, dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Urdea ez da aldatzen, ez zergatik nire grina, nire herriaren memoria, nire jendearen mina. Bat aldatu zenak bihar, aldatzen segi bezala, baraje urrunotan nire